Edozer egiteko prest. Helburuzkoa aditz lokuzioekin. Zeko prest egon, zeko asmoa izan, zeko aukera izan. Aupa lagunak, ondo ari zarete ikasten? Saio honetan zenbait ekintza zehatz adierazten ikasiko duzue. Ara, beste sari bat jaso du Arantxak. Nire laguna kirolean oso lehiakorra da. Beti lehenengoa izatea gustatzen zaio. Eta irabazteko edozer egiteko prest dago beti. Nik ordea ez dut lasterketetan lehenengoa izateko aukerarik. Kirol gutxiago egiten dut, eta gainera ez zait hainbeste axola irabaztea. Garrantzitsuena parte hartzea da. Zuek aurten baduzue lasterketetan parte hartzeko asmorik? Bideo honetan Beñatek zoriondu egingo dueki. Bai? Bai, Beñat, orantxe noa. Zer? Ados, igo orduan. Aupa! Zergatik igo zara? Prest nengoen jaisteko? Anaia! Zorionak! Eskerrik asko, uste nuen ez zinela gogoratuko. Aurreko bideo batzuetan ikusi dugu zertarako galderari erantzuteko erabiltzen dugula zeko atzizkia. Baina kontuan hartu behar da, forma honekin aditz lokuzioak ere erabiltzen direla. Zeko atzizkia bi modutara erabilia alda. Bakarrik edota izen batekin osagarri gisa. Izen batekin doanean unitate bakarra osatzen da. Eta unitate bakar bezala erabiltzen da. Hauek dira asko erabiltzen diren aditz lokuzio horietako batzuk. Zeko prest egon, asmoa izan, gertu egon, arriskua izan, ohitura izan, aukera izan, gogoa izan, gai izan, beldur izan eta lotxa izan. Adibideekin errazago ikusiko dugu. Ikusi baiezko esaldi hauek. Ekik eta Beñatek entrenatzera joateko asmoa daukate. Eta bi anaiek Imanolekin entrenatzeko aukera daukate. Orain ezezko esaldia. Nik ez dut Behobia Donostia lasterketan lehenengoa izateko aukerarik. Ezezkoan izateko eta aukera elkarrekin doaz, unitate bakarra osatzen dute. Eta gogoratu, ezezkoetan aditz lokuzioak izen bat badu, gogoa, aukera, asmoa, honi dik partitiboaren kasu marka jarriko diogu. Orain, aditz lokuzioak erabiliz adibide gehiago ikusiko ditugu. Ni ez naiz egun bakarrean kilometro asko egiteko gai. Une honetan zerbait jateko gogoa daukat. Zurekin korrika egitera joateko prest nago. Bihurtu baiezko esaldi hauek ezezko. Ekik eta Beñatek entrenatzera joateko asmoa daukate. Ekik eta Beñatek ez daukate entrenatzera joateko asmorik. Nik Behobia Donostia lasterketan lehenengoa izateko aukera daukat. Nik Behobia Donostia lasterketan ez daukat lehenengoa izateko aukerarik. Zurekin korrika egitera joateko prest nago. Enago zurekin korrika egitera joateko prest. Aukeratu aditz egokia. Ni enaiz egun bakarrean kilometro asko egiteko gai.
une honetan zerbait jateko asmoa daukat. Helburuzkoa aditz lokuzioekin. Helburuzkoa aditz lokuzioekin ezezko esaldietan. Ondo segi eta laster arte.